Alfaro lehendakari ordeak egoitza merkatu tensionatuko eremuen izendapenaren ibilbide orria partekatu du alkatekin. 102 ikastetxe eta hezkuntza bereziko zentrotako 4.000 parte hartzaile baino gehiago izango dira Ipar Eskiko eskola kanpainaren 41. edizioan. Iruñeko elurtei aurre egiteko jarduketa planak 4 larrialdi maila eta 13 ibilgailuko parke mugikorra aurreikusten ditu, baita bertzelako bitartekoak ere gerta daitezken gorabeherak txikiagotzeko. Ziudadelako bolborategian ikusgai dago imaginatutakoaren arintasuna erakusketa. Carmen Salgado uniberso bereixa islatzen duen pintura eta eszenografia biltzen dituena. Hirugarren lehendakari orde eta Nafarroko gobernuko etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria Begoña Alfarok bilera egin du Nafarroko udalerrietako alkatekin, egoitza merkatu tensionatuko eremuak izendatzeko prozesuari hasiera emateko. Bilera horretan deklarazio prozesuaren hasierara eraman duten arrazoien erabakia justifikatzen duten datuen eta hemendik aintzinera abiaraziko den lege eta administrazio prozesuaren berri eman du. Lehendakari orderekin batera, Elga Molina, Nafarroko gobernuko etxebizitza zuzendari nagusia egon da. Begoña Alfarok bertaratutakoei adierazi dienez, gobernuak bere esku dauden tresna guztiak erabili nahi ditu. Etxebizitzaren prezioen hazkunde geldiezina geldiarazteko. Bai salerosketan, bai alokairuan. Nafarroko milaka eta milaka familia merkatutik kanpo uzten ari baitira. Horretarako merkatu gune tensionatu izendapena Nafarroko gobernuak pasatzen utziko ez duen beste tresna bada eta toki entitaten ezinbesteko lankidetza eta konpromisoa behar ditu. Hoie baitira, bistakoa denez toki eremu bakoitzaren berezitasunak ondoen ezagutzen dituztenak. Kontseilariaren prozesua hasteko baldintza gisa balio izan duten datuak azaldu ditu eta Elga Molina, zuzendari nagusia berriz, xehetasunez kontatu ditu hemendik aintzinera behin betiko adierazpena egin arte irekiko den prozesua eta hemendik aurrera udal bakoitzarekin mahai zehatzetan landuko diren neurri espezifikoen planak. Toki entitateen aldetik egon dira Iruñatik Joseba Sirone, Neguesetik Xurine Peñas, Burlatatik Bertariz Kunbairainaindik Maria Lekunberri, Zizur Nagusitik Jon Gonda, Lizarretik Marta Ruiz de Alda, Arangurentik Manolo Romero, Ansoaintik Marta Diez, Berriozartik Iker Marizkurrena, Tafaiatik Xabier Alkoaz, Atarrabiatik Mikel Oteiza, Noaindik Sebastián Marco, Koreiatik Gorka García, Zintronikotik Oskar Bea, Baztandik Fernando Ambustegi, Berriobeititik Felix Ramírez, Uhartetik Alfredo Arruiz eta Peraltatik Juan Carlos Castillo. Ipar Eskiko eskola kanpaina 2025ko urtarrilaren 13an jarriko da bian eta martxoren 28 arte luzatuko da Otsagabian. Izaban berriz apirilaren 11ara bitarte izango da. Aurten ere 12 txanda izango dira Izaban eta 10 Otsagabian. Nafarroko osoko 102 ikastetxe eta hezkuntza bereziko zentrotako 4.048 parte hartzaile espero dira. 3.757 ikasle eta 301 irakasle. Azken edizio honetan 6.380 aurre inskripzio jaso dira. Gainera azken urteetan ohikoa izan den bezala ikastetxetarako plaza eskaintza baino eskari handiagoa dagoen kasutan, esleipen zozketan aurreko ikasturtetan plazari lortu ez zuten ikastetxeak lehenesteko lan eginda. Aurreko ediziotan bezala, familia ugaritako eta guraso bakarreko familietako ikasleentzako deskontuak sartzen dira. 110 kategoria orokorrekoa badira eta 120 kategori berezikoa badira. Eta 110ko deskontuak familia unitate bereko 2 kidek edo gehiagok parte hartzen badute. Era berean, 200 plaza zozketatu dira egoera sozioekonomiko txarren dauden ikaslek diruz lagunduta parte har dezaten. Ikasle horiek kuotaren 120 baino ez dute ordainduko. Giza baliabidez eta baliabide teknikoez gain 13 ibilgailuk eta 4 erratz makinak osatzen dute Iruñeko udalak neguko elurtetarako dituen jarduketa planerako baliabideak. Aurreko urteetako baliabideak mantenduko dira, 4 larrialdi maila bai ditu planak
eta udal zerbitzuen emakida duten hainbat administrazio erakunde eta enpresak koordinatzen baititu. Elurrak eta izotzak hirian eragiten aldituen gora berak txikiagotzen saiatzeko. Berrikuntza gisa aurten, urgarri ekologikoagoa eta ingurumena gehiago errespetatzen duena erostearen aldeko apustu egin da. Zubiak edo korrosioarekiko oso sentikorrak diren egiturak eta guneak gutxiago erasantitzaten. Iruñeko elurtei aurre egiteko jarduketa plana pertsonen eta haien ondasunen segurtasuna bermatzeko eratu da, eguraldi txarraren ondorioz hirian arrisku egoerak sor daitezkelako elurraren eraginez. Planaren helburu nagusia da mota horretako egoerei erantzuteko sistema bat ezartzea. Esku hartu behar duten zerbitzu publiko eta pribatu guztien arteko koordinazio egokia eta gailuen antolaketa bermatzeko. Planak prebentzio sistema bat ere antolatu nahi du, autobabeserako neurriak sustatu eta ezagutaraztearekin batera. Ziudadelako bolborategian ikusgai dago imaginatutakoaren arintasuna. Carmen Salgado Amado artistak azken 5 urteetan eginiko pintura eta eszenagrofiaren hautaketa. Erakusketa urtarrilaren 19 arte egonen da zabalik eta sortzailearen unibertso bereixian murgiltzeko aukera ematen du. Izan ere, esan naiz betetako kutsatxo txikietan biltzen ditu bere oharrak eta hausnarketak. Imaginatutakoaren arintasuna erakusketak mihise gainean formatu karratuan, akrilikoz eta koloreak nabarmentzen erabiliz eginiko hainbat pintura barne hartzen ditu. Karratuek eta lerro geometrikoek mugatzen dituzte estenak, formatu txikiko kutxetan eta hoien barruan jakin mina eta misterioa uztartzen dituzten istorio txikiak garatzen dira. Kutxetako giroek pinturetikin lotura duten kontakizunak sortzen dituzte. Artistak sorkuntza prozesuak gozatzen du jolas moduan estena surrealistak imaginatzen ditu eta horretarako, bertzea bertze, formak, testurak eta kolaxak baliatzen ditu. Estenek bidaiak, obsesioa, personaiak eta natura irudikatzen dituzte eta haien guztiak elkarren artean eta haien begira dauden publikoarekin hartu emanean jartzen dira. Mikrokosmosak eta historia osoa iradokitzaileak osatuz eta kontatzen duten historian murgiltzera gonbidatuz. Imaginatutakoaren arintasun erakusketa ordutegi honetan bizitatzen ahalko da, asteartetik larunbatera, 11 aterritik ordu bat aterritera eta arratsaldez 6tik 8 aterritera. Igande eta jai egunetan berriz 11 aterritik ordu bat aterritera.